Zeinen gozoa den. Beste pixka batea. Zeinen gozoa. Guazen, eraik edizagun eskola. Pieza hoa hemen, beste dio. Pentsatu alduzu inoiz aurrak pantalla bati lotuta egotea egokia ote den? Gure gizartean aurrak gero eta lotuagoak daude teknologiara, eta gero eta gazteago hasten dira lotura horretan. Heldu hori gauza arrunta iruditzen zaigu, normala. Teknologiak alde onak dituela onartuta ere, ez zaigu iruditzen aurrak neurriz gain egoten direnik pantaila aurrean, sarri askotan gu ez gaudenean egoten direlako. Baina, zeintzuk dira arriskuak? Adikzioa. Bai, badakigu hitz gogorra dela, baina teknologiak arriskuan jar dezake aurren askatasuna. Orain pantailen aurrean ematen duten denbora areagotzen joango da haurtzaroan aurrera egin ahala. Baldin eta ez badiegu nolabaiteko kontrol bat adosten eta ezartzen, ez badizkiegu autoerregulazio trebetasunak irakasten. Guztiz funtsezkoak dira horiek lehen garapen garaian, norbere buruaren kontrola galdu gabe, askatasun osoz jokatzen lagunduko baitiete. Zure laguntza gabe, zeri egin beharko diote aurre. Zenbait azterlanen arabera, gailu elektronikoen erabilera goiztiar eta kontrolik gabeak arreta eza. Idazten eta irakurtzen ikasteko arazoak, errendimendu akademiko urria, obesitatea eta gatazka emozionalak eragin ditzake. Hauxe da zerbait egiteko unea. Beren askatasuna zure eskuetan dago. Gaurko zure kontrola euren autokontrola izango da bihar. Bi urte bete artean, itzali pantailak eta piztu aurren garapena. Eska ezazu informazioa zure udalean